Rufino, nire aitzen lagun handi, nire aitzen eta nire osaben lagun handi izetetik aparte, ba, nirezako nahiko txikerretatik izan da erreferentzi bet. Eta bai, erreferentzi hori, oza, zenbat eta erreferente handiago izan da, ni zenbat eta zarrago izan. Eze, nik ba, mundu honetako gauzak ikisten joan zen neurrin, ba, konturatu naz, zelau balore dekon edo ikidaun Rufinok gauza horretan, ez da? Etxera bueltan, Andrakatik pasaten ginen, eta han, ba, errementarin Rufinon tabernan lotzen ginen, eta nik antxe esetu nendu zen, antze ikusi nendu lehenengoz, ba, trikitrisa bat, Rufino esetu, eta aitak eta osabak pandero bana hartu, eta han, ba, egoten ginen 20 minutu, ordu erdi horretan, ba, hainbete txiste, kantu, kopla, trikitrisa, puntako akabuko dultzaineroak izen zirenak eta grabaten joten ziren eta grabate eduki eurezen euren pieza batzuk. Eta orduan akordaiakun, ba, iaz itxikez melodia horrek bildu liburutsu baten. Ni jo nintzen ikusten, ba, egitura, oza, pieza horren egitura eta pieza horren melodia batzuk nintzeko oso ezagunak zirela. Eta ezagunak ziren, ba, Rufino hori entzun da, Rufino edo Rufino ningerun ezetu nendu zen beste de trikitrilari batzuk eto joten ebezelako. Nire etxean musikarekiko afizio beti egon da. Beti, nik txikertxikerretarik ez edutu izan doaz, aita eta ama kantaten. Kantaten. Aita ganera gaitasuna ekon bigarren abotzak eta atarateko. Ni txistu ikisten hasi nintzenean, ba, nire txistu bere hartu eta dozena batek kantu, txartu hau edo beto, baina atarate jau zen. Eto niretxeko kamaran bere bandurria bat esetu dut, ez dut ikusi aita bandurria joten, baina bandurria hori aitak jo dobla, ba, nekin. Edo nik dultzaine joten hasi nintzenean, ba, bera bere, etxen dultzaina zar bat egoan, eta metaleskoa, eta bera bere areaz, eta ni neureaz. Atzo domekea zenta gaur astelena, atzo domekea santa gaur astelena, egia esateko guretzat onena, aio jai guretzat onena, atzo domekea zenta gaur astelena. Domekarratzaldean zer jaku gertatu, domekarratzaldean zer jaku gertatu, soberako edanda burua soratu, aio jai burua soratu, domekarratzaldean zer jaku gertatu. Beste batzuk, Kepak, Kepa Arrizabalagak kantate duzen, Kepa bere aita eta osamen lagun handi izen da, beti. Izen batzuk esango zuten. Lagun batzuk zuena, zuk esetu zen duzenana. Eta zuk pentsa, esan aurrik eitzik uste da zuena. Jesus eta Agustin, zun zuen egin. Hore, anaiak, zundu duzu. Gente hona eta dikiritzen zale eta oso persona honak. Behar ginen honak,
Lagun honak. Zena etxetu zen duzen, zu? Apalko sokorturik? Nik hau uste nintzatu nuen, nuklearen behar nire bedintzenen, nire bedintzen erruda gara gaten eta kamioi ez da eskote. Han ez dutu ginen, gara dutu den, eta bezka libek arte egin dulez, edo nintu egin duen, da gane horretza hola jat egin, bezka jat garra ez. Zoko lagut jaietan, edo eta egin duzen, ara, hau gane horretzera eta nahi jat egin duen, eta egin duen bai. Nik akorduakot kepa, nobero gotea sopelan behin, jatean ez dut akorduan, bai bai, armusu da jatean. Ah, bai, amak atakoetik, amak atakoetik. Bai, gero ez dut zen duen pandero, gofinonetik. Bai, gofinonetik, eta bai, ez horrek garbitzea, eta gotez, eta gofinaren dozuel ziren, eta gero soñi nire gotez ez. Eta lehen guzineaz komentatean, ba, jo, eta maite, eta zela, zela usasoiak, eta zela denporak, eta zer egiten, bai, eta ze ondo konpundu izen ziren bizitza oson. Bizitza oson. Esan dut zuete, aita gazte joan zan, 71 urteko joan zan, baina ordun arte ze ondo alkarreaz konpundu ziren beti. Nik ez du izen doa zen bitxarten, badakitxo lan izen dela. Eta hori bere nik uste dut esan berri zen dutela.